bigarren genero arrail digitala. Eta nola azkenean mutil gehiago ikasten dute ingenieritza informatika neskak baino. Honetan ikusi egin da, dagoela korrelazio zuzena gero eta bideojoko gehiago jolasten badezu, gero eta posibilitate gehiago izango duzu, edo posibilitate edo zure nahietan egongo da, ingenieritza edo informatikarekin lotuta dagoen gradu bat egitea. Guztiz korrelazionatuta dago. Hala, gero eta gero jolasten baduzu bideojokoetara, segurenez amaituko duzu informatikarekin lotuta dagoen eremu batean lan egiten. Orduan, ikusi egin badegu oso neska gutxi jolasten dutela egunero bideojokoetara eta haien, ez da? Haien jakinmina eta haien binkuloa ez dela positiboa bideojokoekin. Ikusten dugu gero eta gitxiago daude neskak adibidez ingenieritza informatikan. Honekin lotuta zergaitik ez dira atrebitzen edo zergaitik ez dira, ezta? Ez dute horrelako binkulo positiboak lantzen edo eraikitzen bideojokoin. Ba, batez ere bideojoko salduenak ez ditut esaten guztiak, bale? Zena, eta hemen beti hartu denak umatxoen artean, baina salduenak eta erabilenak haien kodigoa guztiz matxistak eta sexistak dira. Orduan, batez ere da, eta salduenak, eta gainera, gehiago komertzen direnak, eta hemen dago, eta horre segaitik aizendu garrantzitsua da, elkar gurutze ikuspuntu hori txertatzea, hemen dago, sistema kapitalista, eta sistema kapitalista oso argi deko zer nahi duen, eta zer ez, eta honetan, bakarrik ikusi behar dugu zintzuk diren salduenak, eta publizitatean gehiago ematen direnak, eta denak daude gudarekin lotuta, futbolarekin lotuta eta saskibaloiarekin lotuta.